Eta guai lanean berriz. Pereza, Bai, Bai, gainera zera, tortilla un poco seca. muy seca, no? Ara, euskera aldea. Zer da? Eneko aldikia? Bai, zea. Laugarren edizioa? Jesus, hori da, hori da bozitxua. Parte hartu jakina, 11 egunetan, jota zu. Baina mezi aldu. Merezi nola ez ba? Hartzazu eta izena eman eta euskeraz bizi. Hala. Bueno, bat, boligrafua. Bete. Pues, letra ekipila. Nik ez dut ondo ikusten. Baina euskera ondila. Bai, Bueno, ba, jazta. Jazta. Zena, mango dugu. Saiatu beharko de bordo, eh? Hori da. Baika egunetan. Oso ongi, oso ongi.